20% baino gehiago herrialde musulmanetan bizi ohi da. Eta zoritxarrez, haietako askok oraindik ezin dute ikasi, lan duinak izan, edota askeak izan. Hori egiteko gizon baten baimena oraindik behar dute. Herrialde askotan, tradizioek eta ohitura erlijiosoek emakumeen askatasuna mugatzen dute. Gizartearen sustraietan dagoen arazoa da. Horregatik, Agenda 2030ko 5. helburua gogora ekarri behar du. Generoen arteko berdintasuna. Afganistanen, adibidez, neskak ezin dira joan eskolara 2. mailatik aurrera. Emakumeek euren ilea estaltzen ezpadute zigorrak izan aldituzte. Zorionez, gero eta emakume gehiago unibertsitatera eta ikasketen munduetan sartzen ari dira. Esaterako Marokon, Tunisian, Indonesian. Zer egin dezakegu berdintasuna ahalik eta lasterren lortzeko? Lehenik eta behin, hezkuntza. Neskek ikasteko aukera izan behar dute. Gizarte osoaren onurarako izango da. Bigarrenik, emakumeen lidergoa sustatu. Eta hirugarrenik, gizonezkoen zein emakumezkoen benetako berdintasuna aldarrikatu. Bizi baldintzetan, soldatetan, lanpostuetan, beti egon dira emakume lidergoak, oso indartsuak zen direnak. Adibidez, Malala Yousafzai. Pakistango neska honek emakumeen hezkuntzaren aldeko borroka sutsua aurrera eraman zuen. Horregatik Nobel saria irabazi zuen. Eta milioika nesken inspirazio iturri bihurtu da. Kultura guztiak ederrak dira, noski. Eta emakumezkoen zein gizonezkoen eskubideak bermatu behar dituzte. Beraz, hauxe da galdera. Noiz lortuko dugu benetako berdintasuna? Emakumeak eta gizonak ez gaude diseinatuta etsaiak izateko, baizik eta elkarrekin bizitzeko.